Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa eta hori Euskal Herria oso ez da, dekozu mapa, eta ikusten dozu argi eta garbi. Nun dauzen baimenak eskatute eta egon da. Hau da. Hau zati hau, Arabako zati bat, Burgos aldera, eta Nafarroko zati txiki bat, hor dauz baimenak eskatute eta egon da. Hor ja, edozein egunetan hasi handie fracking egiten. Ja ikusten zer dauen, esploraziotik hasiko di, baina guretzako bardin da. Esplorazio eta esplotazio. Da ero hemen dauz gaur lore. Hau da, Durangaldie, honek, eskatutako baimena, baina ondino emon bari dauzenak. Zertarako emongo da ez baimen horrek, bandin eta ondino hemen ikusi behar da bie zer dauen, zerako posizioa dauen, jentien artien. Vale. Niri iruditzen jatena, bebai oso salagarri ze politikoki bebai da, zelan nire gurasuek dekie etxetxo bat hemen Burgos aldetik, Angostoko baimena dagoen lekuen, eta hori da Burgos. Bere bizitza guztize, aurrezten, esan da, jubiletan gara, hau ez Burgos aldera, zemendik gainera, baserrizek eta dauz oso kalu, handik erosten da etxetxo bat, erosi edo ordaintzen dabiz, gara doi eze oporretan. Horretan da azteguretan. Berez, Sesa enpresak, gure dirue hartzen dagoen enpresa horrek, esplorazioa hasi dau Burgos aldetik. Orduen nik esan dutena da. Berez, gure borroka da, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroen, ez dakit nun, fracking ez eikie. Baina, gure dirue gazbe, ez juetien Burgos aldera, gure auzoki, gure inguruko jentie izorratzen, ezta? Gure diruegaz, gabiz apurret, gutxu imperialista hori elikatzen, joeten bielako Burgosera eta handik hasi, esaten dabian oposizioe txiki zaue dala. Eta berez, emoten dago oso lurrazpizen hor egon altan arasa. Joeten dira Angostora, Angosto baimen horretara, eta hortik hasi gure die baimenak. Guretzako be hori, salagarriz eta. Nik ez duten nahi da, nire etxe onduen, hori da, not in my backyard efektue inglesez, euskeraz guk itzutzen dugu, ez nire etxeko lorategia. Esan nahi dut, guk defentsa indirogu ez izetie nire etxeko lorategi zen, fracking ez izetie nire etxeko lorategi zen, baina nire hausokirien lorategi zen bez, ez izetie. Hau da, nien hori bakarrik borrokatzen hemen Durangon ez izeteko, nien hori borrokatzen saiatuko naz, han ez izeteko, Burgosen ez izeteko, eta are hau nire dirue publiko epinten dutenien Burgosera joeteko. Horren, erreza da, frackine ez eikie Burgosen bebai, eta konponbide da, Sesa enpresa publiko ez baduke dirurik fracking eiteko, hau da, jaurlaritzaren, PNV-ren eskuetan dagoen jaurlaritzaren aurrekontuetatik ez balit joango dirue fracking eiteko, elitzateke egin. Ez hemen, printzipioz ez Burgosen bez. Badauz, enpresa pribatu batzu sartzen dienak, baina berez fracking hemen gure inguruetan etorkizun eukingo leuke, baldin eta diru publiko jarriko bagaino. Zeraiki, enpresa pribatu bezaten da bielako, ez dakigu zer dauen hor, gu bier dugu laguntza instituzional bat, diru publiko bier dugu bertara juteko, bestela ez da errentagarri ze fracking. Eta hori esan da, ikusiko dugu bideo bat, ez dakite ados hausien hori bi irakurketa horrekin, bi anekdota kontaduaz, bata nire duzuena, bestie Burgoseko etxiena, hor pare bat gauza saltzeko. Apur bat ikusi aldugu zer dan fracking ez dakit. Hasiko gara aurkezpen honetatik. Hau da, Arabaren prestau zabien, hau fracking mugimendue hasi zan Araban eta nahiko ingarrizko. Eta hau preparau zabien aurkezpen bat eta oso ondo kontestualizetan da. Apur bat luzie. Horten saiatuko naz, harinakin pasetan eta gero ja dudak eta azaltzen dugu, ez? Kontu da, frackingan boom hau emon da testuinguru energetiko baten, konkretu. Eta honek diapositioa honek azaldu egiten da bie testuinguru hori. Hori ikusten dozu zelan, energia erabilpena asko igo da denbora gutxian. 1850 bat, 2000 eta piku garren urtien. 1850 garren urtien, bagerrozkan motore batzuk eban aldakue, eta batez berabiltzen zen biomasa. Hau da,
baserrizetatik egurren bilekuen, egur ekarri, erre, hori izan energia erabiltzen zana. Biomasa mantendu egin da. Gero apurk ikusten dugu ikatza, azten da ikatza. Gero azten da hemen gasoline edo gasolinan derivatu diesela dana alako. Gaza, energia hidroelektrikoa dago, turbin nuklearue, nuklearra eta berriztagarrizen. Ikusi bestu oso zeiken berriztagarrizen, ezta? Zezan gure dago, historizan, gara sartzen, energia bierdabien elementu ezberdinek, asko hasi da energia demanda hori asko hasi da, eta gu jarraitzen dugu erabiltzen kombustible finitu egin kombustible, nonos bukatuko dien iketza, gasoline eta gaza, hein handi baten. Horrekin batera, populazioe be igonda, usten dozu zelan igonda populazioe, hau da, lehen esan dugu energia behar izena, aberastasune eta CO2 izurizek be gora indabie. CO2 izurizek die aldaketa klimatikoe potentzietan dabien. Aurrera jarraitzen dugu. Zelan dago gaur egunien, zelan hau da interesantia da, zelan erabiltzen da, ze indurrizetatik dator energia gaur egunien. 130 iketza, 130 petrolio, 124 gas naturala. Beraz, horrek nonos finito dien eta nonos bukatuko dien eta hor gabi ustiatzen, lurre ustiatzen da, venga, zerratara, horrek dien, eguneko, baizen 80 piku edo. Eta gero deko guz, zati txiki baten nuklearra, hidroelektrikoe eta energia berriztagarrize. Eguneko bia energia berriztagarrize. Lehen esan dugune, zetako jarraitu, inbertitzen, frackingen, edo teknika, horrelako teknika hidrokarburo, nonos bukatuko din hidrokarburo kataratzeko teknika eta zetako inbertidu, baldin eta hor badeko gu, berriztagarrizen arlori, ondino eguneko biko mixan bakarrik eguneko bia suposatzen dagoen zati hori, gehiago elikatu diogu, hori da etorkizunien joera hori mantendu diogu, ez? Berriztagarrizen aldeko. Gaur egunien danetarako erabiltzen dugu, jarraituko dugu. Claro, eta hemen dago arazo bat, honek zesan gure dago. 1995 urtien, 30.000 barril urtien petrolio edo hidrokarburo ateratzen ziren. Eta behar izan azan 4.000, edo konsumoen 4.000. Beraz, hor, 26.000 sobra, gordetzeko, etorkizunerako. Gaur egunien zer pasetan da. 2005 urtien, gaur egunien okerra da. 4.000 barril urtien ateratzen die, da bileroguz urtien 30.000 milioi barril. Gusten dozu hor diferentzia, ja ez da petroliorik. Horrek esan gure hau piko bat eratu garela, petroliorik ez dauela, eta gero, ze kontestuta jartzen dio, petrolio espadeko edo ohiko moduetan errez ataratzen dugun petroliorik espadeko gu, beste modu batera atara diogu, bai petrolioa, bai gaza, edo dana alako, eta horregaitik sortzen da fracking. Hori da arazoa. Hori da benetako arrazki bat, da esateko, ez da ja gasolinarik, ez da ja gasolinetan, iso zelan, moduren bat invento diogu, petrolizu eta gaza, lehen ainerrez ataratzen gainun petrolizu eta gaza aterateko modu bat, teknika bat invento diogu. Eta hortik dator, hausnarketa, bazira erraza eta errentagarria zen, gaur egun asko mugiztu da energia itxulera tasa horrek esan gure dago, gero eta karua gure dala, gero eta diru gehiago inbertidu direlo gure petrolioa ataratzeko eta horrela inbentu egiten dugu. Ze pasetan da, lehen etxe onduen geneukala petrolizue, eta hori konberbie artikora olako tramankulu eta makinekin petrolizua atarateko. Beraz,
lehen etxonduen geneukan ataratxe merki esan, oin, araino jurbiel bagara, teknologia barrizekin, €1.200 kilometruek etorri, ekarri, ez dakizer, kalidadi ere bajatu da, petrolizuen kalidadi ere bajatu da, horrek esan gura kostuen, igo egiten dara. Hau bai, importanti. 1994 urtien, petrolizuen aurkitzen zen kilometro batera. Gaur egunien 2010 ja bajatu bidie 3 kilometrora. Horrepe, kostuen igual hasi egiten dago. Gero eta bera perfora bion, gero eta bera hori biogu zuen, gero eta kalu hau da petrolizu ateratie. Eta, konponbide moduen, inventetan dagi solako, zuek esan zer dana, barku baten, plataforma bat zarri, eta olako, gauza garroek inventau, lehen hain erreza sana, hori komplikau danez, olako esplotazioak egiteko, ez? Eta hain teknologia aldrebesa erabilitxe, joi pasau balda, olako pasau baldie. Hau da, Kanadako ondar asfaltikoek, eta da beste modu bat petrolizu aterateko, baina, hau bitxingo dugu da, petrolizue ariegaz batera dago, eta orduen egin barriena da, dekantauen bida alde batera joeteko ari, ez da alde batera petrolizu, eta horako panorama itzelan izten dauz, ez? Baina beste modu bat da, beste teknika bat da, esan dugu, gero eta batzago da petrolizue modu normalin ateratzien, gero eta inventu arrarua bat